egunon. Gobernu batek egiten dituen lege eta arauek politikoki markatzen dute alderdi horren izaera, eta denborak bakoitza bere tokian uzten du. Kasu honetan Bilbao jaunak eta bere alderdiak, PNVk aurkeztutako proposamen honetan, argi gelditu da, ez dela bilatzen gehien duenak progresibitatean oinarrituta gehiago ordaintzea, eta ez dela bilatzen sistema justu eta solidario bat. Eta zuzenean zuzentzen gatzaizkio Jose Luis Bilbao jaunari. Izan ere, hau aurkeztu zuenean, mediatikoki aurkeztu zuenean, iruzurra egin baitzien bizkaitarrei. Eta badirudi, mediatikoki aurkezten dituen neurriak, gero hemen berak ez dituela aurkezten, beti beste norbait bidali behar du horretarako. Ezin dugu ahaztu zelako adierazpenak egin ziren egun horretan, eta ezin dugu ahaztu zer nolako proposamen aurkeztu zen. 7 orritako dokumentu bat izan zen, 7 diapositiba. Horietatik bat, bakarrik esateko, teorian gehien duenak gehiago ordaindu behar duela. Sin la norma foral escrita, con ese tipo de seriedad, se presentó. Además, para tener que utilizar casi todo el tiempo de la rueda de prensa para hablar de nuestro libro, como luego dicen ustedes, para diferenciar o para hacer una comparación con el sistema fiscal de Guipúzcoa. Y, ¿por qué no? Vamos a decirlo también para mentir. Utilizó ese tiempo para mentir sobre los objetivos y sobre la estructura de este impuesto que hoy se propone. Eta proposamena ezagutu genuenean, hara non guztiz kontrakoa. Es progresiboa, es progresistagoa, porque al parecer también nos pasó por la izquierda, es justuagoa, es eserrez. Eta erantzunkizun politiko handia daukazu, Bilbao jauna, handia, ahaldun nagusia zara. Bizkaitarrei gezur gehiagorik ez, eta ulertzen dugu EH Bilduk beste lurralde batzuetan hartzen dituen neurriak eta urrats sendoak zuri beldurra ematea. Zuzenketak defenditu behar duzuz. Bai. Guk zuzenketa pila bat aurkeztu ditugu, eta oso ondo ezagutzen dituzue, saiatuko gara saltzen, baina ezin esan gabe gelditu zergaitik aurkeztu behar izan ditugu emendakin hauek. Izan ere, momentu honetan, ondarearen gaineko zergarik ez daukagu Bizkaian, 2008an zuek kendu zenutelako. Al parecer no había magnates en Vizcaya. Aquel año fueron 80 millones los que se quedaron sin recaudar y no queremos hacer las cuentas sobre todo lo que se ha quedado. Menuda lección de coherencia. Ez dugu Bizkaian momentu honetan ondarearen gaineko zergarik, eta momentuan daukaguna da zuen proposamena. Zergaitik ez daukagu ondarearen gaineko zergarik, transitoria horrek 2011-2012 balio zuelako, eta orduan hutsune legal bat dago. Orduan berandu heltzen da proposamen hau. Berandu heltzen da. Hutsune legal bat dago, eta horrek agerian uzten du zuen plangintza falta. Ustedes proponen una subida en la tasa nominal. Eso es lo que proponen, pero están equivocados. ¿Qué se consigue subiendo única y exclusivamente la tasa nominal si no se cierran las vías para la elusión fiscal? ¿Qué se consigue? Y estamos hablando claramente del escudo fiscal, estamos hablando claramente de las participaciones en empresas familiares y estamos hablando claramente de los bienes afectos a las actividades económicas. Eta ez dugu guk bakarrik esaten, proiektu honen inguruan aditu asko mintzatu da, ogasuneko teknikari asko mintzatu dira, eta politika ekonomiko eta fiskaleko katedradun asko ere mintzatu dira. Es más, Gesta, que engloba a los técnicos de Hacienda del Estado español, defiende la creación de un impuesto sobre la riqueza, ese término del que tanto se ha reído públicamente. Y Gesta dice que hay que subir el tipo efectivo. Hay que subirlo. Debería triplicar el actual. No lo decimos nosotros y nosotras. Pero no estamos hablando del nominal, estamos hablando del efectivo. Además, dice que habría que meter fórmulas también. Claro, habría que meter fórmulas para evitar que mediante las sociedades algunos y algunas puedan eludir los pagos que les corresponden. Horregatik guk emendakin batzuk aurkeztu ditugu, ezagutzen dituzu, eta gure emendakinak esaten dute, gehiago dutenek gehiago ordaindu behar dutela. Baina ez bakoitzak duen baliabidearen arabera iruzur fiskala egiteko.
edo betiko trampak egiteko, bakoitzak duen aberastasun errealaren arabera. Gure emendakinak joan dira baita ere, ondarearen inguruko informazioa eta kontrola indartzeko asmoz, ogasunari dagokionez, gure emendakinak joan dira baita ere bideratuta gutxiengo salbuetzia 7.000 eurotan egoteko eta 8.000 eurotan, eta abar luze bat gure proposamenak alperrikakoak dira ez dituzuelako onartzen. Hain erreza, hain argia, hain justua ematen duen guzti hau, zuek ez duzu ikusten. Horregaitik, noren interesetara gobernatzen duzue. Gaurkoan inoiz baino argiago ikusten da. Zuek bakarrik, zuek eta barkatu, eta lobby handiek, enpresarien lobbyek eta aberatsa handien lobbyek defendatzen dute ezkutu fiskala mantentzea. Eta hori da gaur proposatzen ari zaretena. Hori da. Ezkutu fiskalarekin aberatsa eta ekintzailea dena zigortu egiten da, bere aberastasunarekin inolako errentagarritasunik edo mugimendurik egiten ez duenaren aurrean. Hori horrela da, hori inork ezin du ekatu. Ezkutu fiskalarekin tarte handiegia uzten da ingenieria fiskalerako, elusiorako, eta hori ezin da ukatu, hori datuek esaten dute. Zuek ari zarete sustatzen ondarea produktiboki ez erabiltzea. Zergaitik, ondarean eta gero IRPF-ean mugitzen den guzti hori ordaindu behar delako. Hori da zuek gaur aurkezten ari zaretena. Y quitando el escudo fiscal, se incita a las grandes fortunas a mover efectivamente ese patrimonio. Y además el impuesto se vuelve equitativo. Pero no lo decimos nosotros, lo dicen los expertos. Se vuelve equitativo porque así se paga realmente en función de la riqueza que tiene cada uno. Y no de otra forma, no en función de cómo se gestiona esa riqueza, no en base a lo que genera la riqueza que se ha movido o no. Eta ezkutu fiskalak enduz, baita ere eta ez diogu guk bakarrik, ondare antzekoa dutenek antzekoa ordainduko dute. Berdin dio zelako baliabideak dituzten gutxiago edo gehiago ordaintzeko. Benetan bakoitzak daukanaren arabera ordaintzen da. Eta interes espekulatiboak ere alde batera uzten dira. Ekitatea eta progresibitate printzipioak benetan bermatzen dira. Eta inolako saihesbiderik gabe, hori da garrantzitsuena. Eta hori da proposamen honetan ikusten ez duguna. Saihesbide larregi dago. Hobariak oraindik mantentzen dira. Ezkutu fiskalaren eragina ere adierazteko beste datu argigarri bat. Aurrekontuetako foru arauan, gastu fiskalari 57 milioi leporatu zitzaizkion, eta horietatik 57tik 43, badakigu zeri lotuta zeuden, iruzur eta ezkutu fiskalari. Horrek dena esaten du. Horregatik ez dugu lertzen zergaitik proposamen honekin jarraitzen duzue hori mantentzen eta hori babesten. Ze proposamen honek hori esaten du. Zuek ulertzen duzue zer den politika fiskal solidario bat? Ze proposamen honekin hori ez da bermatzen. Ez da bermatzen. Behar sozialetarako gastu gutxiago edukiko dugu. Eta ematen du hori berdin zaizuela. Ematen du berdin duela horrek. Beraz, zuen laguna aberatzei mesedez, hobari eskuzabal gehiagorik ez. Horrekin bukatu behar da. Eta proposamen honekin, ondarearen gaineko proposamen honekin jarraitzen da. Señor Bilbao, se equivocaba de nuevo cuando decía que en Guipúzcoa iba a haber dos tipos de contribuyentes. Realmente, con este impuesto de patrimonio que estamos debatiendo hoy, va a ser en Vizcaya donde los habrá, porque en Vizcaya va a haber gente con grandes fortunas que seguirán pagando cero. Seguirán pagando cero. Entonces, las desigualdades se van a dar aquí, con esa gran trampa que ya conocemos. Y otra vía para la elusión, tal y como podemos entender de este impuesto del patrimonio que nos presentan, es la de las participaciones en empresas familiares y los bienes afectos a las actividades económicas. Alde batetik, uste dugu jarduera ekonomikoekin lotuta ez dagoen ondareei ezin zaiela hobaririk eman. Hori ezin da inolaz ere defendatu. Porque todos y todas sabemos que al estar exentos esos bienes, parece que de vez en cuando se cuelan algunos más. ¿Para qué? Y para no pagar. Pero no vamos a ahondar en el tema. Eta beste alde batetik, adibide argi batekin azalduko dugu. Zergaitik ez dugun ikusten ondareren gaineko zerga hau. Adibide oso argi batekin. Inditex enpresa.
Espainiako handiena, enpresa familiarra, baldintzak betetzen dituelako enpresa familiarra izateko. 63.000 milioi euro ditu. Eta hor, Amancio Ortega jaunak 38.000 milioiko kapitala du. Zuen patrimonio zerga honen arabera, ez luke eserrez ordainduko gizon horrek. Eserrez. Hori bidezkoa da? Zergaitik enpreset horietako parte hartzeak ez dituzue aberastasunean kontenplatzen. Guk proposatzen dugunaren arabera, gizon horrek ordaindu beharko luke. Nola ez? 125% arabera ordaindu beharko luke. Eta ez dut esango zenbatean gelditzen den. Zergaitik zuek ez duzue jabetza hori kontenplatzen ondarearen gaineko zerga honetan. Ez duzue ulertzen aberastasuna horrela metatzen dela eta zuzenki lotuta daudela horrelako parte hartzea handiak dituztenak eta benetan jabego pertsonal izugarriak dituztenak. Soto Andrea, zoaz amaitzen mesedez. Adituek babesten gaituzte, ez bakarrik guk, eta Bizkaian ere badaude adituak, ez dugu gaizki ulerturik nahi, badago ogasun ikuskari ona denik ere, baina borondate politikoko kontua da. Orduan, zuek jakingo duzue, sail batzuetako zuzendaritzetatik zer nolako irizpideak bultzatzen diren. Eta bukatu nahiko nuke orduan nire ez den esaldi batekin, Ignacio Zubiri gizonaren esaldi batekin, EHUko ogasun publikoko katedraduna da bera, eta berak esaten du, bide gehiegi daudela, zergarik ez ordaintzeko eta iruzurra egiteko. Aurkeztu duzuen honen bitartez. Ondarea zergapetzea erabakitzen baldin bada, benetan hori erabakitzen baldin bada, egokiagoa dela Gipuzkoako zerga, hau berak dio. Oinarri zabalagoa duela, ordainari ihes egiteko bide gitxiegi dituela gureak eta gehiegi zuek gaur hemen Bizkaian aurkeztu duzuena. Eta ziur asko, diru asko bilduko delan, ez dakigu hemen zenbat. Bizkaiak 3 gauzo baino ez ditu zergapetuko zuen zergaren inguruen, eta horrek dire gordailuak, akzioak eta etxe bizitzak besterik ez. Eskerrik asko.